da Ozkoidi aspaldian ez dugu ikusi, moraldi hasiran gogoan dugu oraindik Leonesaren aurka zubitan sartutako gol zoragarri hura. Geroztu aukera gehiagirik izan. Min hartuta egon da. Hori da. Hilabete askotan eta, bueno, orduan ikusi genuen azkena guk eta hau izango da berriro ere ikusten duguna. Itzulikoa, itzuli den partida, ezta? Bai, hori da. Pixka bat aldaketa asko dago. Azkeneko partida, bueno, lehenko larun batean ikusitako partidotik. Ipuruan, ikusi genuen, Sanse. Jokalari asko falta dira. Nigo Martínez, Jon Errasti, Alain Eizmendi. Bai. Orbegozo, Andalur. Ilarra, irutzet jokalari asko falta dirala, ez? Eta aldaketa asko egon dirala. Eta, bueno, hemen Sansen lana hori da, ez? Batzue falta iranean, edo bueno ez daudenean ondo, o baita ere askotan egiten dena da, batzue atxeena eman, beste batzu jokatu esatela, eta bar, etzete. Hortarako da talde hau, eta denak maila ona ematen dutela, ez? Hori Joseba Bite ikusi dugu jokatzen askotan, Castañeda ere bai, Ozkoidi, bentsatu noiz eta nola ikusi genuen golak egiten da dena, Pardor ikusi genuen Barakaldon jokatzen, iruditzen zait jokalari gehiena ikusi ditugula, ez? Eta denak aukerak behar dituztela, eta Sanse hortarako da, Sansen lana bai ondo konpetitzea da, baina gero jokalariek ezitzea eta poliki gora egitea eta minuto eukitzea. Halare, egia da, astetik astera, betean aldaketa asko Ipuruan zelairatutako 11koarekin alderatuta Kodrok egin dituenak. Real Union erasoan Goikotxeak ikutu du baloia Landeirari eman aizion, galdu egin dute etxekoek, kontrarasoan Sanse, hor da Beitia, ondo pendu dio Kerok, eta gero Luisma, hortik eta ona duen jokalaria da, baina zuzenean kanpora bota du ateko sake izango da Sanserentzat. Eta gauza hauek oso politak izaten dira. Baina ez dakiz ondo gelditzen zen, hobezki gelditzen zen olako gauza bat egin dakoan. Sopolita, baloia barrura dijoanean. Bai. Ez horrek esan nahi du, jokalariak, bueno, baloia horra aurrean daukanean, ez diola baloiari begiratzen bakarri baizik eta buru altxatuta, eta hori oso garrantzitsua da futbolean, buru altxatuta jokatzea, eta, bueno, komponente asko daude gero dago nola gelditzen zeran, ez? Josebak aipatu du, beste Sanseren gaurko baja zerbait esatearren, Orbegozo aurrelariarena da. Zer gertatzen den eraso honetan, Duran baloiarekin ezkarregalean, erdiratzen saiatu da. Erasoan jarraituko du Landeirak berriz ere Ruben Durani eman dio, eskubiz erdiratu du honek. Sansek atera baloia Beitiarentzat. Orbegozo aipatu dut, joan zen astean aulkian egon zen Ipuruan, Jonathanen aldeko apostu egin zuen Kodrok, baina beste kontu batzuk ere bazeuden, gainetik edo aipatu genituen joan zen astean, kontratua ekainean bukatzen zaio Orbegozori Realarekin, Sanserekin, eta horri ibili da, ezin berritu, ezin ados jarri, aste honetan gainera pixka bat saltsa guztiak estanda egin du, eta hainbeste zurrumurru, Atletikek eraman gote zuen, horrelako gauzak entzun ditugu, gaur hemen dago, baina partida ikusten Armaietan Orbegozo, eta badirudi hemendik aurrera horixe tokatuko zaiola, Orbegozori kontratua ez zirelako ados jarri, eta ez dulako berritu. Euskalon bukatzen den kontu guztia. Bai, iruditzen zaite inguru horretan gauza asko esan dirala, baina gauza guztiak ez dirala esan, ez? Eta hor beti gaizki gelditzen da jokalaria da kasu honetan, ez? Eta, bueno, hemen bakoitzak bere etorkizuna bilatu behar du, eta gauza asko nahaztu gabe. Eta iruditzen inguruak asko nahazten duela, batez ere, informazio bat etortzen zaionean, baina, informazio hori bere osotasunean erabili behar da. Eta badakigu, baita ere, arrobiko jokalari bat alde egiten duenean, edozein lekutara, baina kasu honetan, Lezama aldera ihes egite bali madu, jendea urdu bipintzen dela, eta bar, ez? Eta honek min egin du, eta gero betikoa da, Eska bat, erabakiak hartzen dituenak, iruditzen bali mazaio ez duela
ez duela jarraitu behar, ez du jarraitu behar, ez da ez da gertatzen, ez? Azkenean erabaki bada, eta hortarako oten da jendea momentu askotan erabakiak hartzeko, eta aurrera o atzera egiteko, ez? Esan nahi dut, jokalariak jarraitu dezan, o ez duzan jarraitu, baina dena esplikatu behar da, ez? Eskaini saion baita ere, eta eskaintza horretan, eskaintza berak, beti ematen du aukera bat, ez? Kontatzen dut honekin, ez da kontatzen da eskaintzak usten dut, horrek garbi esatean izuela, ez zutela hor begozorein kontatzen gerorako, eta zola konfiantza hundirik, ez da konfiantza gutxi zegoen, eta besteak erabaki, ez dakit erabaki du, ez duen erabaki, baina, bere erabakien normalean, beste leku batera joaten izango da, eta hori normalia da oso sartu behar da eskotan, ez? Gertatzen dena, badakigu Gipuzkoaldea zezatean nahi duen, bezan aldera joateak, ez? Bai, eta gero zuk esan duzuna, gauza asko esan bai, baina gauza batzuk ez dira esaten, eta beste batzuk, egiak ez direnak ere komentatzen dira, erretxitz egiten da, adibidez, aste honetan bertan irakurri dut, beak eskatu omentzula horregozok, beak eskatu omentzula lehenengo taldera pasatzea, dagoeneko 3 urte indituela eta bar, gaur beak esan digu horrelakorik ez dagoela, sekula ez duela horrelakorik eskatu ez esan, beak esan digun, ez dakit, 40 gol sartuta gero agian bai, baina ez horrela egoera honetan, hori ez da egia, eta bai, gauza asko esaten dira. Kasu honetan, erabakiak hartu behar dira, jokalari asko dira bidean daudenak, eta erabaki batek esaten duna, beste jokalari bani delako, edo beste apustu bat egiten delako, eta hori normalia oso sartu behar da, baina asko sobetu da esatea, ez duzu jarraitu, zurekin kontatzen etorkinean, hor bukatzen da dena. Alde horretatik ez da, lotxatu behar hori esateko. Zenbat aldiz gertatzen da, zenbat jokalari geratzen dira gutxi iristen dira gora, beraz, beste guztiak hori gertatzen da, kontratuak amaitu eta ez dugu kontatzen eta horrelako gauzak. Askotan beldur puntu bat egoten da, ez? Gainera kasu honetan aurrelari bada eta, kasu oso gutxi jokatzen ari da, baina beda goleatzaileek nagusia talde honetan 6 gol egin ditu. Asko, ez dira asko, baina bera da goleatzaileek nagusia baita ere, eta hori kontuan hartu behar da, baina erabakiak hartzerakoan beti etorkizunari begiratu behartzaio, zer dagoen taldean, zer ez dagoen, baina etorkizunean zer egon liteken, eta alde horretatik ez dago bate presiorik. Eta falta egin du Kadamurok, falta arriskutsua Real Unionen alde. Luisma lurrera joan da, Kadamurok bultza egin eta gero, eta uste dut Luisma bera izango dela jaurtiketa egingo duena, jaurtiketa indartsua, gogorra duen jokalaria da, bere hartu du baloia Luismak, ondo lehortu, ondo kokatu, esan behar, orain ez dugu euririk, baina orain dela ordu erdi, ordu bete edo, sirimiri pixkat izan dugula inguru honetan. Ea zer gertatzen den jaurtiketa honetan, Luismak egingo du, esian gorri asko, Real Unioneko bi jokalari tartean, hor da Luisma, jaurtiketa ederra barrura. Real Unionen gola, jaurtiketa zuzenean barrura bota du Luismak, bat eta huts Real Unionentzat. Gogorra, jaurtiketa. Falta jaurtitzaile honen anpare, esan nahi dut, golpeoa zoragarria da. Nola ateratzen baloiak, eta baloiak zer egiten duen esia pasata bera dator. Bai. Hori oso zaila da egitea, teknikoki oso golpeo zoragarria da, hori oso jokalari gutxi egiten dute. Ederra Luismaren gola, Real Union markagailuan aurreratu du, falta honekin, egia esan orain arte aukera hundirik ez, baina begira hortxe dago, jaurtiketa, nola egiten duen baloiak indarrarekin, ez du oso gora egin, baina gero nola jetxi den, eta zutoin ondotik. Esia pasatzen duenean ja bera hasten da. Oso ondo astintzen du Luisma. Bai. Lehen esan dugu urrutitik saiatu da jaurtiketa hori egiten, konfiantza handia du, baina faltetan oso arriskutsua da. Eta bere taldea markagailuan aurreratzea lortu du. Bat eta Miguel Solaren talde aurretik. Eta Nejo Kodro harrituta golarekin, denek Errealeko jokalari guztiek eskuak bururatu dituzte, zugarri izan baita jaurtiketa pozoindu hori, baina gaurkoan bai esan behar dela aulkiari begira, Mostarreko entrenatzailea, berez baino apur bat urduriago ikusten dela. Aurreko astean Eibar zuten aurkari, lasai zegoen betiko lebez, baina gaur ez da bat ere eseri,
eta urdurixeago antzematen zaio. Berak esan du, astean zehar saiatu direla, nolabait informazio zurrunbile hori atzean uzten eta normaltasunez entrenatzen, baina errealitatea bestelakoa da, eta orain